Egunon, derivatuen aplikazioekin jarraituko dugu gaur, eta bertan funtzioen adierazpen grafikoan, ikusi genituen puntu guztietatik, oraingo bideoan periodikotasuna aztertuko dugu. F funtzioa periodikoa da, eta P, desberdin 0, periodo erreala du, honakoak betetzen baditu. Bale. Batetik, puntu guztiak x-ak funtzioaren eremukoak dira, eta x gehi p hori puntu horiek ere funtzioaren eremuaren barrukoak dira. Eta bestetik, funtzioaren balioa x guztientzako eta x gehi p guztientzako berdinak dira. X guztientzako. Hori horrela izanik, funtzioa periodikoa dela esango dugu eta bere periodikotasuna p letraren bidez adieraziko dugu. P hori, baldintzari betetzen duten zenbaki erreal txikiena da. Gehiago egon daitezke, baina txikien hartuko dugu beti. Beraz, funtzioa periodikoa denean, 0p tartera muga dezakegu bere azterketa. Eta, lortutako adierazpena, ba, petik bipera, bipetik irupera, eta barreko tarteetara errepikatu daiteke. Adibide gisa, iberdin sinu x funtzioa daukagu, 0tik bipira, 0tik bipirainoko periodoa duelarik. Eta bai atzea eta bai aurrea hori errepikatu egingo litzateke distantzi berdinetara. Vale. Gure adibidean, hau da x berbi, zati x berbiken lau funtzio hortan, periodikotasuna aztertu nahi izango bagenu, egin beharko genukena izango litzateke fx eta fx gehi p berdindu. Vale? Kasu honetan izango litzateke fx da x berbi, zati x berbiken lau, eta fx gehi p izango litzateke x agertzen den lekutan x gehi p jartzea. Hau da, x gehi p berbi, zati x gehi p berbi, minus lau. Bueno, berdinketa hori garatu egingo bagenu, bai? Ba, berbi horiek, binomio horiek garatuz, eta gero gurutzean biderkatuz, azkenean garatu eta gero iritsiko gineke horrelako adierazpen batetara. 8px gehi lau p berbi, berdin 0. Eo zinek izentzako. Hori posible izateko, P 0 izan beharko litzateke. Beraz, ez daukagu zenbaki bat, 0ren desberdina denik, hori betetzen duenik. Eta ondorioz, gure funtzioa ez da periodikoa.